Kaixo, ongi etorria. Maiztasun taula bat egiteko lehenengo zer egin behar dugu? Dauden datuak ordenatu. Hemen ditugu 24 datu. Zer dira ikasleen notak? 24 ikasle direnez, 24 nota daude. Hau da lehenengoa eta hau da azkena. Eta kontatzeko nahiko zaila da. Asko zailago izango litzake, izan ezkero 50 edo 100 nota edo gehiago. Zer egin behar dugu? Ordenatu. Ordenatzeko, joaten gea goiko gelaskontara, ematen diot xaguaren ezkerreko botoiari klik eta hau dena agertzen da. Hemen behan daude bi. Ordenatu horria honela, txikienetik handienera edo handienetik txikienera. Nikingo dut txikienetik handienera. Eta ordenatuta gelditu da. Bitik hasten da, 3, 4, 5 eta 10 azkena. Kontatzen hasiko gera. Lehenago, kolore pixka bat emango diot, adibidez 6ak jarriko ditut horiz, honi ematen badiot, horiz, 8 ere bai adibidez, lagungarria izan daiteke kontatzeko, Orduan hasten gera. 2. Zenbatek eta dute 2 ikasle batek, orduan, hori da, 1. Eskubian jarriko dugu zenbat diran, eta ezkerrean zenota. Dugu 3koa, ikasle bat baita ere, 4koa 2 ikasle, 1 eta 2, 5koak 1, 2, 3, 6koak 1, 2, 3, 4, 5, 6koak 5 daude, 7koak 1, 2, 3, 4, 5 baita ere, 7koak 5, 8koak 1, 2, 3, 8koak 3, 9ko 2 ikusten da, eta 10koak beste 2. Bi zutabe hauek dira guretzako oinarrizko informazioa ematen dutenak. Hemendik hasi gaitezke kalkuloak egiten. Ezkerreko zutabe hau aldagaia da. Aldagai kuantitatibo diskretua. Ikusten dezun bezala ez dagolako komarik eta ez dago hamartarrarik. Eta eskubikoak zer dira? Maiztasuna, zenbat dagoen bakoitzetik. Orduan, emango diot Ctrl C, pasako naiz urrengo horrira, taulara, eta lehenengo hontan sakatuta Ctrl V emanik, pasa ditut datu guztiak taula honetan. Lehenengo zer egin behar dut? Zenbaki hauek erdian jarri. Aukeratzen dut lehen bezala xaguarekin, ezkerreko botoiarekin, zapalduta, altxatu gabe, eta guzti hau jarriko dut zentratuta. Nola? Ikusten hemen, lerrokatze horizontala sakatzen dut, eta erdiko aukeratzen dut. Orduan gelditzen dira erdigunean. Bigarrena da, orain, ertzak eta margotzea. Ertzari gabe gelditu gehalako. Aukeratzen dut guztia, lehen bezala, ematen diot ertzak, eta zer nahi dut? Badena, ertz guztiak agertzea. Orain bai, taula osatuta dago, hasira behintzat. Lehenengo zer egin behar dugu? Lehenengo ikusi behar dugu, benetan zenbat diran, ea ondo kontatu ditugun, eta ez dugu baten bat gelditu bidean. Hortarako zer egin behar da? Hasiko gera kontatzen, hemendik onera. Nola egiten da hori? Hori ene da, ez da? Egiten da. Gelaskan klik egiten dut. Joaten naiz, txertatu. Hemen goian dago txertatu. Txertatu ematen badiot, nik nahi dudana da funtzio bat sartzea. Gestera izonea, eta hemen dago funtzioa. Funtzioa sakatzerakoan klik, hemen eskubitan daude aukera asko. Hartuko dugu matematikoa. Klik egiten badiot matematikoan, hemen aukeratu behar dut sum, batuketa, suma bezala. Hemen. Zenbaki edota gelaska multzo baten batura. Klik ematen badiot, zai dago, nire zai dago. Parentesian barruan dago kursorea. Eta zerbait aukeratu beharko dut. Aukeratuko dut erontara. Joaten nahi xaguarekin lehenengo gelaskara. Klik ematen diot. Kolore aldatzen da. Eta altxagabe klik zapalduta. Joan gesten. 2, 3, 4, 5 eta azken aukeratzen dudanean askatu.
Horrek esan nahi du, nik aukeratu dutela batutzeko B2 gelaskatik B10 gelaskara. Zer egin behar dut? Enter eman. Eta esaten dit, 24 daudela. Ba, oso ondo. Ez dugu bat ere falta. Denak kontatu ditugu. Orain, maiztasun erlatiboa egin behar dugu. Maiztasun erlatiboa H txikiz jartzen da, eta hor formula sartu behar dugu. Nola egiten da hori? Ba, egiten da, maiztasun hartzen dut, eta zatitzen dut zenbat diran. 24kin zatitu behar ditut guztiak. Zergatik 24? 24 daudelako. Egongo balira egun, ba, egunekin zatitu behar da, edo dauden guztiekin. Orduan, hau hartu behar dut, zati 24. Hori nola jartzen da kalkulu horri honetan? Ba, gelaskara joaten naiz, nire nahi dudan leku hontara, eta jartzen diot berdin. Berdin dago 0-ren gainean. Eta zai dago, formularen zai, horren esan nengo diot, nik nahi dudala, eta klik emango diot B2, eta zati egin beharko dut. Zati dago 7 tekladoan gainean, barra bat. Eta zerrekin zatitu nahi dut 24rekin. Hemen, zenbaki honekin. Bajarreko zati 24. Eta enter. Ateratzen da zatiketaren emaitza. Zatidura. 0,0 oso luzea. Hau ez da oso egokia. Zer egin behar dut? Ba, koma eta gero bi jarri ez da. Hori gehiegi delako bestela. Orduan, joaten naiz gelaskara. Eta egin behar dudana da formatua. Forma eman gelaskari. Maten diot formatua. Eta joaten hemen zenbakira. Zenbakia sakatzen dut. Joaten naiz eskubira. Eta zenbakia koma eta gero bi usteko. Orain bai, koma eta gero bi daude. Primeran, ba, egingo duguna orain da, kursoreak, ez dakit kontuatu zean orain arte, dago edo gezi bat, edo esku bat, edo hemen behar gurutze bat. Gurutzea askotan oso erabilgarria da. Zertarako kopiatzen dizkigulako gelaskan dauden datuak. Kasu honetan, kopiatuko dugu hor dagoen formula. Sakatuko dut xaguan ezkerreko botoia eta askatu gabe joango naiz jesten. Eta kopiatzen joango da, noaino, ba, 10 arte askatzen dut eta kopiatu dizkit formulak. Adibidez, hemen sakatzen badut, begira, B2, B7, zati 24 egin dit. Goazen ikustea, zenbat ematen duen emaitzak, zenbat eman behar du, bat. H, maiztasun erlatiboen batura, beti da bat. Orduan, joango naiz 24an, klik egiten dut, eta formula kopiatuko eskubira eramango dut. Nola, gurutzea izan da, ez gezia eta ez eskua, baizik gurutzea. Sakatzen dut eta eramaten dut eskubira. Eta bat eman dit, ondo egin dugu. Hurrengoa, ehunekoak. Ehunekoarentzat zer egin behar da? Ba, egin behar da, maiztasun erlatiboa bider ehun. Hori egiten da era hontara. Klik ematen diot gelaskan eta jartzen dut berdin. Badakizu, 0-aren gainean dagoela. Formularen zai dago. Zer egin behar diot? Esan behar diot, nahi dudala ezkerreko gelaska hau, klik egiten diot, eta bider da asterisko bat gehi tekladoan gainean dagoena. Asteriskeo jartzen diot, bider delako, eta jartzen diot, ehunekin bidertzeko. Enter ematen diot. Bidertu dit. Lehen bezala nago, orduan, formatu aldatuko diot. Klik ematen diot hor, formatura noa, zenbakia, koma eta gero bi, 104,17. Gezia uzten dut, atea da gurutzea, ikusten duzun bezala, gezia ez, gurutzea, eta jaisten dut. Honeaino. Zenbat eman behar dit guztira? 100. Nik hemen jarri ditut ikusteko zenbat eman behar duen. Orduan, hartzen dut formula, eta ematut eskubira, baturena. 100. Ondo goaz. Azkena, guk egin behar badugu sektore diagrama, jakin behar dugu bere angelua zenbatekoa den. Buelta osoak ditu 360 gradu. Zer egin behar dugu kalkulatzeko zati bakoitzaren angelua? Ba, egin behar dugu.
Jartzen dut. Gelaskan, berdin. Hartzen dut berriro H. Beti H hartu behar delako, maiztasun erlatiboa. Eta bidertzen dut 360 Bider 360. Eta emango dizkit zenbat gradu izan behar dituen sektore horrek. 15 gradu. Orain jarraituko dut. Klik egite dut hor, gurutze agertzen denean, joaten naiz beruz, eta eskatu. Gehiegi egin dut, azkenekoa nola kentzen da? Zuk ematen da, kendu da. Orain, hartu behar dut. Hemengo formula, eta eraman eskubira. 360. Maiztasun taula osatua dago. Taula mota hau grafikoak egiteko erabiltzen da. Hurrengo bideo batean ikusiko dugu grafikoak nola egiten dira. Ondo ulertu duzulakoan, beste bat arte. Agur!